Milaka lagun kalera atera dira lan, pentsio eta bizitza duinen alde goiz honetan Hego Euskal Herriko hiriburuetan hainbat eragilek zein kolektibok bat egin dute protesta egunarekin eta arratsaldean mobilizazioak egingo dira herri eta auzoetan. Sindikatuek diote urte bukaerarako hartu nahi dituzten erabakien araberakoak izango direla, etorkizuneko bizi eta lan baldintzak eta lan erreforma, zein pentsioen erreforma ezinbesteko baldintzak direla Europako funtsak jasotzeko. Arratsalde on guztioi, Bilboko manifestazio astear zela Michel Lakuntza, Elako idazkari nagusiak eta Garbine Aranburu, Labeko idazkari nagusiak adierazpenak eman dituzte. Batetik, EAJ-ari eta Euskal Herria Bilduri bihar Madrilen bozkatuko den pentsio erreforma geldiarazteko eskatu diete, eta bestetik nabarmendu dute mobilizazio egutegiak balio behar duela Euskal Herrian bide horri propioa elikatzeko eta patronala zein lakua interpelatzeko. Pentsioen erreforma horren aurrean, gure ustez, EH Bilduk eta PNVek aukera badute geldiarazteko erreforma hortan planteatzen diren murrizketak. Hori da gaur egun hemen eskatu nahi dieguna, geldiarazteko murrizketa horiek. Eta Euskal Herrian posible egin behar duela Madrilen posible ez den hori, ez? Eta balio behar duela Euskal Herrian ere bide horri propio bat elikatzeko, bertako gobernuak interpelatzeko eta bertako patronala interpelatzeko ere. Geroxago helduko diegu gehiengo sozialak abenduaren lehenerako deitu dituen mobilizazioi gehiengo sindikalak parkatu bitartean, eguneko beste lerroburuei heldu behar diegu gizarte arloan datu txarrak direla medio, osasun larrialdia ezarriko du berriz Jaurlaritzak, COVID-19 aurre egiteko murrizketarik gabeko aroa igarri zuen urriaren 6an Eusko Jaurlaritzak, osasun larrialdia indargabetu zuen ordura arteko neurrien ardura izan zuen labi batzordeak, eta hurrengo egunetik aurrera, bertan bera geratu ziren, ordura arte egon ziren neurri gehienak, baina berriz ezartzeko asmoa dutela iragarri zuen atzo osasun sailburuak Gotzone Sagarduik. Hauxe, erabaki dugu. Auzitegi Gorenaren ebazpena ezagutu ondoren, osasun larrialdia aktibatzea. Bitartean, beste neurri posible batzuk aztertzen ari gara, eskumenen eta pandemiaren aurkako legearen arabera. Horrekin batera, lurralde arteko osasun kontseiluari berriro ere eskatuko diogu. Errege dekretua aldatzea, maskara derrigorrezkoa izan dadin kanpo aldean ere. Bestaldetik, Euskaltzaindiak 19 urgazle eta 26 orezko hautatu berri ditu hainbat izen ospetsu dira tartean, adibidez, Carlos Garaikoetxea Jaurlaritzako lehendakaria, Kike Amonarriz hizkuntzalaria, Izpea Goenaga aktorea, eta Itxaro Borda, Ramon Saizar Bitoria eta Angel Lertxundi idazleak. Gizonezkoak 29 dira eta emakumezkoak 16. Bada hortaz eta gehiago hitz egiteko Andres Urrutia Euskaltzain burua izan dugu gonbidatu nagusi gisa eguerdiko magazin eta alaxe mintzatu da Euskaltzain berrien profilaz. Lanbide profesioetakoak, hizkuntza teknikariak, komunikabidetakoak eta bar hor ditugula. Eta hor dauela Euskaltzainaren eta nik esango nuke Euskararen etorkizuna. Baldin eta ulertzen baldin badugu Euskara dela hizkuntza bat, gizarte moderno batentzat baliagarri eta erabilgarri dena, jakin behar dugu gizarte moderno batentzat, moderno esango nuke eta gaurko gizarte honetan hizkuntza batek betetzen dituen zeregin guztietako ordezkariak, nolabait esateko, edo pertsonak edo eragileak egon behar direla hizkuntza baten akademian. Ostera 30 urteotan talde eta abeslari ugarirentzat idatzitako kantuak bildu ditu Jon Maiak, kantu bat gara lanean, liburuan eta zedean, Fermin Muguruzaren sukaldean egin zuen lehena. Ordutik 160 idatzi ditu eta kantua genero liluragarria dela nabarmendu du. Bide luzea du hitzen munduan bertsolariak eta obra berria zaritzeko gurean izan dugu gaur. Denetarik egon dadin saiatu naiz, liburuan batetik kontatzen ditut nire kanta horiek nondik etorri den edo azaltzen dut, zertan inspiratu nintzen, batzutan testuinguru historikoa, holako gauzak, eta gero ja diskoan 15 kantu aukeratu ditut, lehenengoetatik hasita
lehenengoak izan ziren lehenbiziko bala, Gora herria, negu gorriak entzat idatzitako hoiek, eta gero diskoan bertsioneatua dagoen berriena izango da, Akelarre pelikularako idatzi duena. Eta tartean, denetari pixka bat egon dadin saiatu naiz. Eta lerroburuekin bukatzeko 2021ko Kirol Merituaren dominak entregatzeko ekitaldia egin du bart Nafarroako gobernuak. Maria Txibite lehendakariak urrezko domina entregatu die Aimar Olaizola pilotari oiari eta Juan Carlos Unzue futbolari oiari. Aldiz, zilarrezko dominarekin saritu ditu, Kirol esparruan 25 urte baino gehiago eman dituzten 28 pertsona. Juan Carlos Unzunek berak aitortzaren gala aprobetxatu du, politikariei bera bezala ela duten gaixoei bizitza duina izateko izapideak errazteko eskatzeko. Ordea Aimar Olaizola pilotari oiak adierazi du urrezko dominak baduela txapel baten traza. Niretzako oso importantea, ez? Azkenen, ne horrek nire kirol ibilbide sari asko jaso dut, baina nik uste gaurko bintzat niretzat berexinetako bat, hortik aparte, gubin medaiatik aparte izan du dira. Kirol mundun lan egiten duen jende asko medaiak bai, hortik aparte niretzak gore bada, Juan Carlos bezalako persona baten ondo nolako sari bat jasotzea, eta niretzak gero personalki azkenen nire ustez bintzat da sari bat, urte askon intako lan bat, ez da igual gauza bat irauztegatik bakarrik, baizik eta urte askon intako lanagatik, eta hori kirolari bat entzan ikuste oso importantea dela. Bada eguneko lerroburuak ala heldu diezaiogun eguneko argazkiari lan, pentsio eta bizi baldintza duinen alde kaleak hartu dituzte sindikatuek goiz honetan, Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Bilboko mobilizazioan izan da Jara de Urreta kazetaria. Arratsaldean martxak gehiago egongo dira hainbat herri eta auzoetan. Milaka lagun kalera atera dira lan, pentsio eta bizitza duinen alde. Euskal Gehiengo sindikalak deituta manifestazioak egin dira Hego Euskal Herriko hiriburuetan goizean. Pentsio eta lan erreformak gaitzetsi dituzte eta bizitza duinerako burujabetza aldarrikatu dute. Hainbat eragileek zein kolektibok bat egin dute protesta egunarekin eta arratsaldean mobilizazioak egingo dira herri, auzo eta hirietan. Bihar pentsioen erreforma bozkatuko da Espainiako Kongresuan eta ELA sindikatuko idazkari nagusiak, Mitzel Lakuntzak, azaldu du erreforma horri bide eman diotela EAJak eta EH Bilduk eta eskatu die murrizketa horiek geldiarazteko. Pentsioen erreforma horren aurrean, gure ustez, EH Bilduk eta PNVek aukera badute geldiarazteko erreforma hortan planteatzen diren murrizketak. Hori da gaur egun hemen eskatu nahi dieguna geldiarazteko murrizketa horiek. Madrilen pentsio eta lan erreformak negoziatzen ari diren bitartean, Garbine Aranburu Labeko idazkari nagusiak nabarmendu duenez, mobilizazioek balio behar dute Euskal Herrian bide horri propioa elikatzeko eta patronala zein lakoa interpelatzeko. Eta Euskal Herrian posible egin behar duela Madrilen posible ez den hori, ez? Eta balio behar duela Euskal Herrian ere bide horri propio bat elikatzeko, bertako gobernuak interpelatzeko eta bertako patronala interpelatzeko ere. Gauzak horrela Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean aldarrikatu dute pertsona guztien bizitzak, herriaren eta planetaren biziraupena erdigunean jarriko dituzten neurri politikoak. Halaber, arratsaldean martxa gehiago egongo dira hainbat herri eta auzotan lan eta pentsio erreformen aurka eta bizitza duinaren alde. Hego Euskal Herritik iparraldera langabe saria lortzeko baldintzak zorroztu ditu Frantziako gobernuak ala gaurtik aurrera iparraldean lan egin beharreko gutxieneko epea luzatu du eta horrez gain saria apalagoa izango da sindikatueko hartarazi dutenez, erreforma horrek prekarioenak prekarioago egiten ditu. Langabezia saria lortzeko baldintzak zorroztu dira Ipar Euskal Herrian. Tartean lan egin beharreko gutxieneko epea luzatu eta saria gutxitu du Frantziako gobernuak. Gaur jarriko da indarrean langabeziaren erreforma eta neurriek hautzak harrotu dituzte. Frantziako gobernuaren esanetan 3 helburu nagusi ditu erreformak. Epe laburreko lan kontratuen aurka egitean,
Langabezia kalkulatzean lan egindako epeak lanik gabekoak baino gehiago gaintzat hartzea eta enplegu eskatzaileei lanerako laguntza gehiago ematea. Hala ere, sindikatuek ohartarazi dute prekarioenak prekariago egiten dituela erreformak. Horregatik zenbait neurriri helegitea ezarri zieten Frantziako Estatu Kontseiluan. Langabezia saria lortzeko baldintzak zorrotzegiak zirela argudiatuta, baina Kontseiluak ez du onartu helegitea. Gauzak horrela, sindikatuek salatu dutenez, gaurtik indarrean egongo den erreformak ez du lanerako bidea arrasten eta pandemia betean aurrera eramatea maltzurra da. Langatazketan berriz Zela eta Comisiones Obreras sindikatuek jakinazi dutenez, ia erabateko erantzuna izan du Bizkaiko arrain-kontserben sektorean atzorako deitutako grebak. Manifestazioak egin dituzte Bart, Ondarruko eta Bermeoko kaleetan izan ere, ia 1000 behargina ari dira bereziki Ondarru, Bermeo eta Markinan kokatuta duten lantegietan. Hala patronalak lan itunaren negoziazioa blokeatuta daukala salatzeko mobilizatu dira. Ela Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek deitu dute mobilizazioa, langileak soldata duinak eskatzen ari dira. Batez beste 15.000 euro ingurukoa da urtean. Sindikatuen arabera oso eskasa da, jaso duten azken proposamena. Aurten soldatak 0,0 igotzea, 2022an 1,1 eta 2023an 1 gaur egun kontsumerako prezioen indizea. 1,5 gora dagoela kontuan hartuta proposamen horrekin langileek erosahalmena nabarmen galduko luketela ohartarazi dute. Eta ekonomia arloko gaiekin bukatzeko guk konpainia osorik erosi du MásMóvilek Global Dominionen, Nafarroako Rural Kutxaren eta Elkargiren akzio poltsak erosi ditu MásMóvilek eta horren bestez, guk konpainia osorik eskuratu du. Euskaltel erosi ondoren MásMóvilek Euskal Merkatuaren kuota irabazten jarraitu du guk osorik erosita. Gainera ez dute operazioaren datu ekonomikoen berri eman. Euskaltelek marka gisa aurrera egingo duela berretsi du kontseiari ordezkariak. Gukek berriz baitu 17.000 bezero bere ibilbidearen lehen urtean lortuak. MásMóvilek aurre ikusten du Hego Euskal Herriko merkatuaren 5% eta 10% arteko kopurua lortzea guki esker. Ekonomia arloko kontuak hala iritsi da osasun egoeran arreta jartzeko unea Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Labiren bilerara deitu du ostiral honetarako, osasun larrialdi egoera ezartzeko eta COVID ziurtagiria martxan jartzeko udane arbeo. Koronavirusaren okerreranzko bilakaera dela eta Eusko Jaurlaritzak Labiren biler deitu du ostiralerako. Goranzko joera argi batean gaude. Bertan osasun larrialdi egoera berrezarriko dute eta horrekin batera indarren jarriko dituzten neurri murriztaile berri emango dute. Hala nola COVID ziurtagiria nola eta noiz ezarriko duten erabakiko da bilera horretan. Osasun larrialdi egoera onartuta edukierak edota talde bilerak mugatu ditzakete. Ordea Jaurlaritzaren eskumenen artean ez dago mugikortasuna mugatzarena eta beraz osasun larrialdia ezarrita ere Jaurlaritzak ezingo luke ezarri itxiera perimetralik edo etxeratze agindurik. Hauze, erabaki dugu. Auzitegi Gorenaren ebazpena ezagutu ondoren, osasun larrialdia aktibatzea. Horrekin batera, lurralde arteko osasun kontseiluari berriro ere eskatuko diogu. Errege dekretua aldatzea, maskara derrigorrezkoa izan dadin kanpo aldean ere. Bada maskararen erabilerari dagokionez Ipar Euskal Herrian ere intzientzia tasaren igoera ikusita bihartik aurrera nahitaezkoa izango da musuko erabiltza kalean ere. Zehazki Pirinio Atlantikoetako departamenduan 424 da azken 7 egunotako intzientzia metatuaren tasa. Osasun ziurtagiriaren erabileraren ildotik arestian aipatu bezala Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ostiralan adostuko duten noiz ezarriko den. Jaurlaritzak aurreratu du ziurtagiria erakutsi beharko dela herritarrei aisialdirako jarduerak eta dantzarako aukerak eskaintzen dizkieten lekuetan. Bestalde jatetxei ere eragingo dien neurriak, 50 pertsonak baino gehiago jateko lekua dutenetan eskatu beharko dute. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan azken 14 egunotako 1.000 biztanleko intzintzia metatua 150 kasuko baino handiagoa den bitartean eutsi nahi dioten neurriari. Eta aintzat hartzekoa da atzoko egunean 811 zela intzintzia kopurua. Nafarroan joan den larunbatetik dago indarrean ziurtagiria zenbait tokitan sartzeko.
Hasiera batean Gabonak pasa arte egongo da indarrean, urtarrilaren 7 bitartean. Ipar Euskal Herrian berriz hilabeteak daramatza indarrean neurriak. Beharrezkoa da COVID ziurtagiria edukitza tabernetara eta jatetxeetara sartzeko, 50 lagun baino gehiagoko kultur ekintzetara joateko, kirola instalazioetarako, zaharretxeetara sartzeko eta osasun zentroetan eta ospitaletan larrialdiak ez diren gauzengatik hartatua izateko adibidez. Agintariek adierazi dute 2022ko uztailaren 31 arte egongo dela indarrean. Bestaldetik, Eusko Jaurlaritzatik datozenekin jarraiki lakuak aintzat hartu du euskal preso politikoen kolektiboaren iragarpena, baina keinu berriak eskatu ditu. Bingen Zupiria bozela mailaren hitzetan, ona izango litzateke keinu berriak eginez jarraitzea, eta batez ere egindako mina onartzea. Aurrera pausu bat dela, eta gure gizarteak landu nahi duen eta eraiki nahi duen normaltasun hori lortzeko bidean, aintzat hartzen dugu adierazpen hori. Eta ona izango litzateke, keinu berriak eginiz jarraitzea, eta batez ere egindako mina onartzeak dakartzan ondorioak eta pausuak ere ematea. Izan ere, euskal preso politikoen kolektiboak presoei egiten zaizkien harreraen inguruan plazatutako iragarpenak askotariko erreakzioak sortu ditu albistea zabaldu eta berehala. Eragile gehienek ontzat eman dute taldeak azaldutako borondatea, harrera ekitaldiak esparru pribatuan egiteko eta aurrera pausotzat jo dute. Zenbaitek nabarmendu dute pauso hori berandu datorrela eta haien ustez oraindik egiteke gelditzen diren urratsak aipatu dituzte. Eskuin politikaren ordezkariek berriz, presoak askatzeko amarrua ikusi dute adierazpen horretan. Bada euskal presoez gabiltzala gaur epaitu dituzte Espainiako Auzitegi Nazionalean Jordan Martitegi Durangarra eta Asier Borrero Algortarra. Biak alegabiak helburu terroristekin lehergailuak eduki, fabrikatu eta jartzaitik izan dira epaituak. Gertakariak 2008ko urtarriaren 31koak dira, eta getxoan aurkitutako bomba garagardo upel bat egitagatik izan dira gaur epaituak. Akusazioa onartu eta akordiora iritsita 6 urteko kartzela zigor bana ezarri die epaileak. Se declaran culpables de esos dos delitos y se conforman cumplir la pena señalada de 6 años. Sí. Sí. ¿Las defensas consideran innecesaria la celebración de juicio? Por la venida de su señoría, a la vista de la ratificación o de la conformidad, con el escrito de acusación, entendemos que no es necesario. Sí, en el mismo sentido que mis compañeros. Pues visto concluso, sin necesidad de celebración del juicio por conformidad. Gaiz aldatuta eta memoria historikoari eutxita, memoria guneen sareari buruzko webgunea aurkeztu duan Oio Nafarroako gobernuko herritarrekiko harremanetarako kontseilariak, Josemi Gasto Nafarroako Memoriaren Institutuko zuzendariarekin batera. Duela 3 urte onartu zen memoria tokiei buruzko foru legea, eta 17 toki aitortu ziren webguneak hain zuzen, 17 toki horien fitxak dakartza, baita Pirinioak memoria eta muga izeneko ibilbidea ere. Memoriaren Nafarroko Institutuaren jarduera ardatzetako bat, memoriaren tokiena izan da, eta da, baita ere haien babesa, konserbazioa eta zabalkundea gure lurraldeko memoriaren ondarearen funtsezko elementu gisa. Ildo horretan, duela 3 urte funtsezko mugarri bat gertatu zen Nafarroko memoria historikoaren tokiei buruzko 29/2018 foru legea onartu baitzen. Lege hori aplikatuz, orain arte Nafarroko memoria historikoaren 17 toki deklaratu dira, babestuta daude, errepidetan naiz lekuetan seinalatuta daude, eta webgunearen bidez eta eskolak memoriarekin programaren bidez zabaltzen ari dira. Bestaldetik, hizkuntzen berdintasunaren alde lan egiten dutenek salatu dute, legean ez dagoela urratsik Euskalgintzaren Kontseiluak eta Katalanaren eta Galegoaren eskubideen alde lan egiten duten erakundeek, adierazi dute ikus-entzunezkoen lege berrian hizkuntza aniztasuna aitortu, defendatu, bermatu eta sustatu behar dela, printzipio gisa Udane Arbeok kontatuko digu.
Netflix, HBO Max, Disney Plus edo Prime Video ikusentzunezko edukia duten nazioarteko plataformek ez dute bete beharko beren katalogoetan euskaraz, katalanez edo gallegoz duten edukiaren 6% kuota. Europako zuzentarauak ezartzen duen jatorrizko herrialdearen printzipioa aplikatzen delako. Hala baieztatu dute ikusentzunezko komunikazioaren lege orokorraren proiektua onartu ostean. Hain zuzen, plataformei kuotak ezartza adostu zuen ERC-ek Espainiako gobernuarekin, baina Estatu Espainiarreko zerbitzu emaileei bakarrik eragingo die, eta ez nazioarteko plataformei. Nosotros podíamos prever que el PSOE intentaría hacernos trampas, siempre lo preveemos. Hala nola Filmin, Flixol eta Tankerakoei ezarriko diete legez, hau da, Espainian, herrialde katalanetan, Galizian edo Hego Euskal Herrian sortuak diren zerbitzuei. Bada iragan astean ERC-ek adierazi zuen Netflixen egongo diren Europako pelikulen 20% gutxienez katalanez, euskaraz edo gallegoz eskuragarri egon beharko dutela. Eskaintzan den edukia hizkuntzako ofizial batean eskuragarri badago, itzulita edo azpidatzita eskaintzan gehitu beharko dela derrigorrez. Baina atzo onartutako behin-behineko testua ikusita eta plataforma handiek edukieraren 6% gutxienez euskaraz, katalanez edo gallegoz ez dutela izan beharko aintzat hartuta, ERC-ek zuzenketak aurkeztuko dituela iragarri du. Lege hori hobetzeko eta besteak beste Netflix bezalako enpresek hizkuntzako ofizialetako ekoizpen kuota aplikatzen saiatzeko, bere alderdiak Espainiako gobernuarekin hitzartu bezala. Esta ley, si realmente no cumple con lo acordado, con lo hablado, aunque sea un acuerdo de mínimos, Esquerra Republicana no la apoyará. Testua ez da behin betiko eta sobiranisten arabera gutxiengoak soilik adostu zituzen. Gainera Espainiako gobernuak ERC-ren babesa behar du aurrekontuak onartzeko, eta beraz ikusteko dago zertan gelditzen den ikusentzunezko lege berria eta nola eragiten dion euskarazko, katalanezko eta gallegozko edukiei. Eta Disney katalanez edukiak ematen hasi da. Nazioarteko gaietan berriz gaur epaituko dituzte Hondurasko Guapinoleko 8 defendatzaile naturgunea babesteagatik kondenatuak izan direnak. 2 urte baino gehiago daramatzate kartzelean epaiketaren zain. Duela 3 urte Guapinolgo Botaderos mendia ustiatzeko baimena eman zion Hondurasko gobernuak enpresa bati. Hala natur sarraski horren kontra herritarrak antolatzen hasi ziren eta hainbat protesta zein ekintza egin dituzte ordutik. Enpresaren eta estatuaren partetik jazartuak izan direla salatu dute babesleak, auzipetuak kriminalizatu dituztela gehitu dute eta horregatik Dalila Argeta defendatzaileak ihes egin behar izan zuen sorterritik enpresarek berak mehatxatua izan zelako. Gaur egun artean bizi da eta aurrekariak ikusirik epaiketatik ezer gutxi espero duela azaldu dio Aiara Deurreta kazetariari. Quisiera transmitir no solo mi voz, sino también la de mi pueblo, hacer un llamado a la solidaridad del pueblo, de todo aquel que es consciente de que debemos volver a la tierra y defenderla. El 1 de diciembre nuestros compañeros enfrentarán un juicio, de lo cual sabemos perfectamente para dónde se inclina la balanza. Ostera Siriako iparreta ekialdeko ordezkaritza bat biranda eta Durangoko udalak harrera egin die iritsi berri diren emakume kurduei. 3 emakumeak Kobane hiritik etorri dira, Siria iparraldetik 2 herrien arteko harremana indartzeko izan ere, bai Durangok eta bai Kobanek gerraren ondorioak pairatu behar izan dituzte eta hortaz 2017an senidetze akordio bat sinatu zuten. Hitzarmen horretan adostutako diru laguntzen bitartez eta Sugarri elkartearen bitartekaritzaz emakumeen akademia eraiki zuten Kobanen, non emakumeak ideologikoki ezin eta gizarte aske baten alde nola borrokatu erakusten dieten. Eta Durangotik mugitu gabe, baina arreta liburu eta disko azokan jarriz atzera kontaketa bukatzear da. Larunbatean irekiko den Durangoko azokaren barruan zein kanpoan arduraz jokatzeko deia berretsi egin dute. Udalak eta Gerediagak hainbat eragile kultural eta herriko ostalariek babestu duten agerraldi publiko batean. Azokaren taupada bizirik mantentzeko egiten ari den esfortzu handia dela nabarmenduta. Horregaitik, segurtasun neurri guztiak zorroztasunez betearaziko ditugu. Bai azoka barruan eta baita hortik kanpo ere. Kulturaren alde egitea ere osasun neurriak betetzea gauza berdina direlako. Iaz, azokako taupada bizirik mantentzea lortu genuen. Aurten ere, azoka izatea nahi badugu, ezinbestekoa izango da guztion konpromisoa.
Ordea kulturarlora iritsita gaur 13 urte hil zen Mikel Laboa euskal abeslaria eta musikagilea. Hainbat adituren ustez, 20. mendeko euskal abeslari esperimentatzaile ezagun eta eraginkorrenetarikoa izan da, bere oihartzuna gure mugetatik kanpora ere zabaldu zuena. Laboarekin batera egunez, Panpila Dutxe pilotari ohia hilda 76 urterekin minbizia zuen eta hainbat egun zeramatzan Baionako ospitalean 1955ean azkainen jaioa pilotaren munduan izan den izenik esan guratsuenetariko bat da harena. Izan ere besteak beste ezkerparetako txapelketa nagusi bat irabazi zuen Ipar Euskal Herriko lehen pilotaria izan zen. Eta tira lehenbiziko efemerideari helduta berriz, jarraian Mikel Laboa minutu batean. Galtzea litzake galtzea dena Ustelak lurpera bizitza handiena Galtzea litzake galtzea dena Galtzea dena Bada asteazkeneko kontuak ala, gaurkoan ere proposamen musikal batekin esango dizuegu agur. Jarraian, Delirium Tremens taldeak kaleratu berri duen hor dago. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Zerua eta